gauzako. Venga. Mira. Nik sekula ez dute, baina hori sinusitizena da, osteopatak nagusiak sinusitiza, eta ez dakit bat, egonik eritzen eta gaztu izan komentatzea. Ez dakit hori, gazturen barko esaten da, odei buruz. Baina segurik ez, sumarragokoan duzia, baina nik esan dut zidan bezan gortuta, porque ensando un palo, con a mí palo